Bueno, ba, orain bai, egunon guztiei eta ongi etorriak ikastar honetara, pedagogia konprometituak transgresioa gupuzteko manerak. Udako Euskal Unibertsitatearen 52. udako ikastaroetan gaude, eta gaur udako ikastaroetan egoteaz gain uda giroa daukagu ere, egunero gertatzen ez dana, azken aldian batez ere. Eta, bueno, baitz gutxi batzuk, Ainhoak eta biok ikastaroari hasiera emateko, zera, 52. ikastaroak, badira urte batzuk, eta UEUk zera, esperimentatu ditu udako ikastaroetan formato helduleku desberdinak, probatu ditugu hitzaldi itxi xamarrak adituentzat, erabat irekiak, hainbat urtez barnetegi modukoa Larraonan Iruñan, eta azken aldi hontan 50. udako ikastaroetan pixka pentsatu zer formato nahi genuen abiz, zer nahi genuen eskaini, nola nahi genituen landu gure udako ikastaroak, ba, pentsatu genuen nahi genuela azpimarratu ikastaroen zera. Gogoeta eta ausnarketa ikuspegia, ezta? Eta esaten dugunean gogoeta ausnarketa, ba noski, ikastaroetan beti goten dira hizlari batzuk mailaren alde hontan esertzen direnak, baina nahiko genuke bultzatu edo sustatu, aukera eman gogoeta ausnarketa hori konpartitua izateko mailaren alde hontan eta beste horretan gauden guztion artean, bai. Bereziki nahiko genuke animatu ba jendearen parte hartzera eta konpartitzera gogoetak ikastaro guztien ideia bezala, ez? Eta zer gehiago, ba gaur ona ekartzen gaitu pedagogiak, zentzu horretan zer esan, ba hemen mailan jartzen du unibertsia egiteko beste modu bat, eta leloaz gain, ba hori da gure asmoa. Eta noski honek dauka zer ikusi zuzena pedagogiarekin. Zera, benetan sinisten dugu hezkuntza eraldatzailea, pedagogia eraldatzailea eta beste modu batekin, unibertsitate esparruan gaudenak oso ondo dakigu unibertsitateetatik asko dagoela ikasteko, baita ere desikasteko. Eta zentzu horretan, ba, bueno, gure pedagogia sailak lanean ari da ikuspegi oso zabalarekin. Aurten ere antolatu zuen ikastaro bat, hementxe bertan egin zena 0-3 zikloaren ingurukoa. Gaur, ikuspegi zabal honekin pedagogia konprometituak eta transgresioaren inguruan. Eta, bueno, ba, hori da ikastaroaren zentzua, egitea ekarpen bat eta mahai gainean jartzea gai potolo hau. Euren ikuspegitik, bukatu esanez, ba, Goi Institutoan, Goi Mailako Online Institutoa eta bereziki online irakaskuntzan, ba, gure asmoa eta ez bakarrik asmoa, ari gara ere saiatzen zera, online irakaskuntzari ematen bere alderdi pedagogikoa, hain zuzen ere online irakaskuntza teknologia, baina askoz gehiago delako edo izan beharko litzatekelako. Orduan, bereziki online formatoan nahi dugu indartu alderdi pedagogikoa, eta, bueno, ba, espero dezagun emankorra izatea gaurko zera ikastaro hau, eta ikastaroaren gorabeherak aurkezteko emango diotitza Ainhoa Lataturi, komentatuz hemen egitaroan Ainhoa agertzen dela Goi ikastegiko irakasle, ikertzaile eta UEUkide bezala, guzti hori egia da, ez dago akatsik, baina zer hori falta da, eta desatean, eta zorionak emateko aprobetsatzen dut, ba, duela gutxi zera, Ainhoa dela baitare Goi Institutoko zuzendaria berria. Beraz,
Basura da hitza nahi duzunean. Ados, ba, zuzendari honek, bere hitzak hasteko, bueno, eskerrik asko Aitor, eta hastea eskerrak emoten ere hemen bildu garen guztioi, parte hartzaile, islari, islari parte hartzaile, lankide, eta lagunei, Iratxe, Eider eta Iruron partez, ze ni hemen nago, baina jardunaldia Iruron artean antolatu dugu, eta Aitoren zuten hain nintzen bitartean pentsau dut, aldatuko dutela prestatuta neukana. Eta zortziko txikian ez naz bereziki trebea, baina apurbe badakiz esan nahi duten, eta orduan, ba, bueno, konfiantza apurbe, ia ondo josten duten esan nahi duten guztia. Vale, hasiko naz esaten kasualidadeak ez direla existitzen, eta zuzendaritzako kargu hori ere ez da kasualitatearen ondorio bat. Ez danez, ez da ere jardunaldi hau edo orain kontatuko dituan bi gauzatxo gertatu direnak azkenen goegunetan eta prozesu baten ondorio zuzena badirenak, ez? Alde batetik, zuzendaritza berra aldatzearen kontua aspalditik zetorren gai bat zan, baina ez geneukan heldulekurik, ez genekien zelan antolatu nahi genuen, eta egia da jardunaldi hau goi institutuak antolatzen duela, eta Iruro gara irakaskuntza masterreko irakasleak, baina Irurok barrutik mugitzen gaituena beste zeo zer da. Eta da konpromiso bat, ez? Eta azkenean pedagogia konprometituena guretzat izan zen helduleko interesgarri bat Donostian egun baten beste kontu baten inguruan, eta horri heldu behar geniola iruditu zitzaigun, bai jardunaldiari begira, baina baita ere azken hilabetean izan dugun prozesuan ere, eta UEU-tik gidatu den prozesu bat izan da, taldean erabakitakoa, eta aurrera begira jarri nahi dituenak ba beste zutabe batzuk aurrera egiteko. Donostiko bilera horretan, justo Irurok irakurtzen ari ginen liburu berdina, Bell Hooksen liburu famatu hau, gero eukingo eguna tartea honetaz hitz egiteko, eta orduan pedagogia komprometituen proposamen hori iruditu zitzaigun bazet horrela momentu horretarako benetan be erabilgarri, ez? Konpromisoa norberaren gandik hasita baita be, baina komunitatea eraldatzeko helburuarekin. Eta hori ze izan zen, gure helduleku nagusia jardunaldi hau antolatzeko. Egia da, Igazko jardunalditik datorren proposamena badela. Iaz, hezkuntza lege berri bat geneukan maiganean eta gure heldulekuak hiru izan ziren, Euskal Kurrikuluna, Pedagogia Feministak eta Teknopedagogia Go Institutoa, Online Institutoa den neurrian, eta purbet aitzakia hartuta, legearen aitzakia hartuta, ba, ekin genion gogoeta kolektibo bateri, ba, horren aurrean ere norbera nola posizionatzen zen eta ze tresnak erabili genitzazken ere gure gandik hasita ere eta horren gainean eraiki ahal izateko aldaketa posible batzuk, ez? Orduan, handik hasita dator jardunaldi hau, kasu honetan konpromisoan jarri dugu fokoa, baina beti ere norabide horretan, ez? Gizartea eraldatzeko konpromiso horretan. Bigarren adibidea jarriko dut, justo atxo gertatu zen, lanean nengoela, eta bueno, jo ba etorri zen, ez? Ni familia erdia dakatemen Eibarren bizitzen, eta orduan, ba, askotan komentatu dugu, Markeskoan UEU egoteaz gain, Eibarren ere badagoela, eta egon behar dela hartu emon bat ere, eta txertatxe bat ere inguruko komunidadean. Eta bera etortzearekin, etorri zen proposamen batekin, ez? Bera eta ikasle talde batena, eta ez? Inguruko institutoan dauden ikasle batzuena. Eta izan zen hor ikusiko dituzuen abanikoak salgai euren ametsa bete alizateko, ez? Ikasbidaia prestatzen ari dira, eta orduan badirua behar dute, nola ez? Eta pentsatu zuten, ba, non dago jende asko momentu honetan, ba, UEU-n, eta ze egiten egin hau dago ikastaroak, ba, ze beharko dute, ba, abanikoa, apurbe, ez, aireztatzeko, eta ondo pentsatzeko, eta ausnartzeko, gugero, nora joango garen, eta hemen goi arduna, eta horregatik dino, kasualidadeak ez direla existitzen. Azkenean, 20 urte dara mazkigu hemen ere, heldulekua bilatzen ere,
ez? Ba, inguruko komunidade horrekin elkarlanean, hiri hezitzailearen proiektuan ere sartuta gaude, danak eramaten gaitu nolabait toki berdinera. Eta nik ere aipatu nahi nuen justo areto nagusian gaudela eta unibertsitatea egiteko beste modu bat, eta apurbet hori izan zala baita ere bataldean erabili genuen nolabait leloa, ez? Mendik aurrera ze nahi dugun lan dugu institutotik eta ze zutabeen gainean eringo dugun lan eta ze konpromisoarekin, ez? Ze eraldaketa nahi genuen bultzatu. Eta hemen irakurri nahi du gauza bat, ze gero komentatuko dut arratsaldeko saioan, ze hau da nire pasartia, ez? Bueno, nora ere aipatu nahi nuen, ze hau ere kasualidadeak ez dira existitzen, eta nik nora ezagutu neuen, ba, justo gure eskuko bebai beste movida batean, ze militantea dana bebai militatzen du toki askotan, normalenean ez haude toki bakarrean, eta hori ikusten da ere islarien deskribapenetan, ez? Eta kidea, eta hemen ere aritzen naiz, ez? Apurbet bihotza alai dakagunok, ba askotan topatzen gara. Eta hori izan zen bebai, eskuntza buru jabetzaren inguruko mainguru batean, eta bueno, niri mundu bazabaldu zitzaidan orduan, eta horregatik ere, ba, kasualidadeak, ero liburua, berak itzaurre, ezke dana zen, como la cuadratura, ez dakit nola saldu. Bueno, ba, ueuk zehozer sortu nahi badu, eraldaketaz aparte, netzako da ikaskomunitate bat. Eta ikasten duen unibertsitatea dala esaten duenean, zehozer gehiago esaten du, ez da bakarrik berrikuntzara begira gauzela, baizik eta adi gaudela bebai gertatzen diren aldaketei, eta eraldatzeko asmoarekin ere lan egiten dugula. Eta komunidadea zehozerk egiten badu, da danok batzen gaituen konpromiso komun bat. Eta uste dut udako ikastaroak adibidez horren adibide garbia direla, ez? Zenbat gairen bueltan biltzen gara, ba, dauzkaun konpromiso horiek partekatzeko. Ba, izan leike feminismotik, baina izan leike eraldaketa sozialetik, izan leike klase austuraretik eta segregazioa ere, justo Josuk ere hori gaia daka oso presente baita ere masterrian, kulturartekotasunetik, interseksionalitatetik, Bilbon aste honetan bertan. Osea, zeo zer baldin badau EU eta udako ikastaroak da imaginatzeko eta eraldatzeko espazio bat eta espazio kolektibo bat, hausnarketako toki hori. Eta jardunaldi hau ere pedagogia konprometituak deitzearekin konpromiso hori irudikatu nahi du. Eta ez konpromiso hori, baizik eta transgreditzeko gonbidapen bat ere. Gure jardunetik, gure ikasgeletatik, gure ikastetxetatik eta gure ohiko bizitzatik baita ere. Hau da, norberaren konpromisotik hasi eta komunitatea eraldatzeko gonbidapen bat. Eta behin hori esan da, ja jardunaldiaren antolaketari dagokionez, hasiko gara aterpea edo aterpea norak jarriko digu, apurbet, norabide bat, edo ez, bere esku, ai, sokorro, bere esku. Bueno, ondoren irakasleen konpromisoan jarriko du fokoa, Amaiarekin, ez dutena orain ikusten, Amaia, Amaia eta Iderrekin, eta gero ia kafearen ostean ezagutuko ditugu, ba, komunitatea eraldatzeko dauden, Euskal Herrian dauden proposamen batzuk, lau proposamen ezagutuko ditugu, Asuntak Sorgin Loretik gidatuko du saio hori, baina bueno, lau proposamen oso diferente izango dira. Eta ja bazkaldu ostean eukingo dugu liburuaren irakurketa partekatua edo kolektiboa iratzaren eskutik. Gaur Aitorrek esan duen moduan eta eguraldia lagun, lorategian hartuko du kafia eta bazkaria, eta hori izango da bai arnasteko toki atsegina eta gure arteko ere elkarrizketak beste modu batera emateko toki bat, baina horrekin batera esan konpromiso horri heldurik, adibidez, ba, hemen hasiko ditugula lehenengo bitzaldiak, baina gero ondoko gelara joango gara, hori ere buelta eman diogu, arratsaldean ere dakagula liburuaren irakurketa, orduan, goza dezagun beste antolaketa batzuez, beste hitz egiteko modu batzuez, eta aurrera, ba hemen gaude, lanerako, uztailaren 5ean, eta prest. Eskerrik asko danoi.